Zuen gurasuek gutxi gora bera, gerra horretik be, baziren esan digun nazionalistak edo euskal zaliek edo... Haik esan, Konta. haik esan, guraman, haik esan, revoluzionarioa ero... Ez alde izena eta abizena zuren haikitena. Ramon Gurtobai, antxia. Da, asan revoluzionarioa, eta horre... Egote zanin, Zarabanda zen, apoioa bat esan, gobernadori... Konta. Horre, euban, egon zan, etxe baten da, detzautio guzien oinik, etxetik eta, usabak, esan ezin, bere pentsakaiakoa eta egin guzien. Muebliek eta zizan, bentanatik bota oso egitzien, da gure egin joazan, da ordin txezatu, pistolia, bat gauko mugotzen pistolia. Armeutu osa. Da, izan masterko kelarau izin biz. Zen bagarren urtin gutxi gora bera duzan? Bueno, hori, hau esaten nahi guk eskain duzi. Karo. Gure horretik izimo zen lehen 20 tanto zien? 1920. 1930 y pico, 34 o 5. Gerra horretxu izan da. Zuk jaizutan zinen orduen? Ni jaizutan? Claro, 36 zinen, zu jaizutan zinen. Nik egin hori ikusin dugu. Nik konteikoa esatzen da. Konteikoa, Darek, haren defensan nago bine gure iti osan. Beti inkuk eusten zera. Zer horien eukien unusa bat jarrizte, lehen hau bere aitea nazionalisti izin dugu bai, gero horrek apurute feudalak, gero propietarizioak guntezien, en apoioa al gobierno al que manda, bankuen aterrezen honbor pantezin, karlista zero. Da, gure aitek zeuden ikusten ez eta behar. Horraz hain zime berale, baina guriek zeuden ikustena.